Adiskideok, ikusi duzute zelai horiek anatzaia, atzain txiki, atzain handi, atzain mutur leguna. Aldake, aldake, alda pikulatun baine, erreskundela pikulatun ba, Jesus Maria jainkoa zen. Aldake, aldake, alda pikulatun baine, erreskundela pikulatun ba, Jesus Maria jainkoa zen. Lo lerirelo, goxo den goxo, neguan etxe txokoa. Lo lerirelo, goxo den goxo, neguan etxe txokoa. Gaur jaio da, gaur Jesus atzoa. Lo lerirelo, hiru errege, izan baten arrastoan. Lo lerirelo, franka, franka, frank, hirurak zaldiz badoa. Aldake, aldake, alda pikulatun baine, erreskundela pikulatun ba, Jesus Maria jainkoa zen. Aldake, aldake, alda pikulatun baine, erreskundela pikulatun ba, Jesus Maria jainkoa zen. Adiskideok, ikusi duzute zelai horiek anatzaia, atzain txiki, atzain handi, atzain mutur leguna. Aldake, aldake, alda pikulatun baine, erreskundela pikulatun ba, Jesus Maria jainkoa zen. Aldake, aldake, alda pikulatun baine, erreskundela pikulatun ba, Jesus Maria jainkoa zen.
Bueno, baluarten gaude, Iruñeko baluartean, hemen jaiotzaen erakusketa ireki genuen, duela ia hilabete bat, eta egongo da urtarrilak 8 arte. Oraindik daukazue denbora ikusteko, jaio haunitzak ikusteko, badaude hemen atzean ditugun bezalakoak garai batetako jaiotzak, oso zaharrak direnak, baina berri teknikak erabilitako jaiotza batzuk batea ditugu, por Espainiak egindakoak, eta bertze batzuk baita ere lortu egin ditugu berritzea, ez? Adibidez aurten ipini dira Bob Esponjaren jaiotza berria, pixkat aurrentzako, baina baita ere helduentzat baita ere gustatzen zaio. Gauz asko ikusi aldezakegu, bai gure herri giroko maketak egindatako bai Eunate, bai bertze batzuk ikusi dezakegu, hebreo deitzen digun jaiotzak, oinarritutak daude Marruekosen, edo antzinako Jerusalen imaginario batean, denetarik oso ezagunak dira, bai Iruñan, bai Nafarroa garaian, eta jende asko ikusten da, eta pozik gaude, edo zein gonbidatzen dizugu, etortzeko, edo zein gauzak ikusteko, etorri behar da, ikusteko zer egin dugun, eta hoi. Bai, aurten igo da, ja gaude pandemia garaik, lehenko baino pandemiaren garaiko zenbakietan, ia 30.000 pertsona etorriko dira, etorri dira, hori handik ez dira etorri guztiak, ez? Baina badakigu hortik joaten dira, eta oso onarpen ona ikusi dugu aurten goragoaz, gainera aurten haunditu dugu erakusketa, da biderbi egin dugun erakusketaren bat, jaiotzak berdinak dira, baina leku gehiagoekin, ez? Eroso egoteko. Aurten, aurten ja ez, baizik eta 2022an, estatu mailako ministerioak erabaki zuen ondarez materialako manifestaldia eraikitzea jaiotzan, ez? Buduan, aurten importanteago da, zeren, igo da kategoriaz, ez bakarrik erligiosoko gauzaren den bat, baizik eta gizarte guztietako manifestaldi kultural bat delarik, ez? Horregatik aurten hasi gara baita hemen, elkartean, ez? Iruñeko elkartean, inventario bat egiten, jaiotza popularrak Nafarro garaian egiteko, zaharrak diren jaiotza hoiek berreskuratzea edo gutxienez inventariatzea, gure aiton amonaren jaiotzak berreskuratzeko, Nafarro garaien guztietatik egiten ere gara, ez, horren ordez.